Tintinen abenturak. Elmuga ilargia. Espioiak. Egunon, nire izena Tintin da. Eta ona hemen nire lagun zahar Jado kapitaina. Kaixo lagunak. Bai, eta lauankako hau nire lagun Milu da. Nire lagunek eta nik abentura harrigarri ugari bizi izan dugu. Afrikan? Itxaso guztietan zehar? Eta baita Saharan ere nire lagun Turnesol jakintxuarekin. Baina dirudienez nire lagun jakintxua ez du eta larri dabil nonbait. Bere telegrama honek ala dio. Sildabian nago, stop. Zure laguntza behar dut, azkar, erabat sekretua, Turnesol. Eta nola dakizu telegrama Turnesol jakintxuak bidali duela? Ez dio traza honik hartzen. Baionako barraren izenean, pilotu hori burutzi zero jota dago. Zergatik egin ote du hori? Jaun Andreok, gerrikoak lotu itzazue mesedez. Heldu gara, begira, aireportua. Turnesol gure zan izango dugula, espero du. Harrigarria, inorrez dago. Zuen lagunak ez du etortzerik izan, zatozte nirekin. Honetaz fidal gaitezke, kapitaina. Euskalo bat, Tintin. Hemendik, jaunak. Kapitaina, segitzen gaituztela iruditzen zait. Ez gizona, atzetik autorik ez dator. Baina begira gora, helikoptero bat. Kaferrota egalari horren gandik alde egin behar dugu. Kapitaina, ezin dugu jarraitu. Tintin, hau trampa bata. Ez, begira, arkaitza irekitzen ari da. Tunel bata. Kapitaina, begira, Turnesol profesorea. Geldi, zer dau? Ha, Tintin, nire laguntzailea bolbiauna, nire kasko espaziala probatzen ari zen. Ha, Jado kapitaina, nire laguntzarra. Argi bili zaitez milaka demonioren adarro kerren izenean. Baina zer egiten duzuzuk hemen, jauna? Oso galdera zurra, dizkide Tintin. Nik argi eta garbi erantzengo dizudana. Garrantzi handiko proiektu supersekreto batean ari naiz lanean. X proiektua. X proiektua? Bai, proiektu horren helburua ilargira joateko kohete bat egitea da. Ilargira joateko? Mila demonioren izenean, hau da hau adar jole bikaina. Eta nor joango da untzi horren barruan, jauna. Pertsonarik ez, animaliak bakarrik, xaguak. Eta eksperimentua ongi irtengo baliz giza semeekin saiatuko ginateke. Geu izango gara, ara iritsiko garen lehenengoak. Oh! Norbei datorrela dirudi. Espioia txikitu dute. Espioia? Etxaien zadiar duten espioia koetea saboteatu ez dezaten argi bili beharrean gara. Zeren eta bihar bidaliko baitugu nire lehen koetea eta ilargiraino bidali ere. Kaogete iruz eta biriteika. X proiektua bihar eramango da burutara, erabaki bezala bete beharari ekitera noa. Ongi, baina kontuan izan, koetea harrapatu ezin baduzu birrindu zazu. Lortukote dute sabotatzaile koetea suntzitzea. Ikusi utz egin gabe, espazioko piratak. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Elmuga, ilargia. Espazioko piratak. Bere laborategi sekretuan, Turnesol profesoreak ilargira bidaltzea espero duen koete esperimental bat fabrikatu du. Baina zerua arriskuz beterik dago, eta sabotatzaileak koetea birrintzeko prest daude.
Zakur ziztrin hori agoizilik. Zaradiko eta barrura piztizikina. Bidaia ona egintzak. Miluren zaunka hotza iruditu zait. Eta orain koetea zarduratuko gara. Zer gertatzen da Turnesol profesorea? Nire koetea, piztu egin dute nire koetea. O, Tintin espioiak dabiltza hemen tartean. Koetea desegin behar dute espioiak bere jade egin ez daitezen. 10, 9, 8, 7... Jauna, zer da hori? Milu dela esango nuke. Nola Milu nire koetean? Hala uste dut. Milu koetean baldin badago ezin dezaket desegin. Bera da. Koetea lurreratu egin behar dut. Azkar, azkar jauna. Tintin! Zaude, geldi. Zure koetea ez duzu sekulan berriz ikusiko. Azkar jauna, geldi arazi. Milu koetean doa. Kentzaite zortik. Balanka hori etzazu ukitu, bestela koeta lertuko da. Ez! Ez! Askazazu balanka! Jado, kapitaina! Kapitaina! Mila demonioren tximistak, Tintin dela esango nuke. Balanka honek zergatik ez du funtzionatzen. Zer demonio gertatzen da base honetan. Geldi hor! Lagundu! Ies egin digu. Zauriturik altzaude. Ez dute zer, Tintin. Balak urratu bat besterik ez ditekin, baina nik astinduko dizkio sudur mintzetako hautsak. Tintin, begira, tresna honetan zerbait oker dabil. Horregatik ezin izan du leherrerazi. Bai, baina orain koetaren bidaia ezin dut kontrolatu. Beraz, Milu ez da itzuliko. Tamale, segia da, baina irten bide bat geratzen zaigu. Jaunak, zatozte. Adi egon gauza harrigarri bat erakutxe behar dizuet eta. Begira. Mila demonioren adarrak. Zer da hori jauna? Ona hemen XM2 koetea. Bigarren untzia ogizona ilargira eramateko asmatu dut. Bikain jauna, koete horri esker Milu aurkitu ahal izango dugu. Ilargira joan? Eta puru egalari horretan. Sekula entzarete helduko. Agian ez, arrazoi duela irutitzen zait. Gizonak espazioan bizirik iraun dezaken ere ez dakigu, eta Milu desagertu denez, ez dugu berriz ikusiko. Nire asmo guztiek porrot egin dute. Eta Milu oraindik bizirik badako, aukera bat geratzen zaigu. Badakizu, Tintin laguna, koete esperimentalarekin kontakturik ezin dut lortu. Gaixoa, Milu gaixoa. Atxeden hartzazu Turnesol profesorea, ni arduratuko naiz. Zer moduz eramangote du Miluk espazioko bere bidaia? Ikusi utxegin gabe, abiatzeko eguna, Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abentura. Elmuga, ilargia. Abiatzeko eguna. Milu koete esperimentalean sartu eta espaziora bidali du sabotatzaile batek. Ilargirantz doa eta bizirik dago. Turnesol profesoreak bere espazio untzia bukatu du eta bera ere prest dago Milu laguntzera abiatzeko. Baina tamalez, Milurekin kontakturik ez dute lortu aspaldi honetan. Koete esperimentala, entzun. Koete esperimentala. Entzuten aldidazu, Milu, esan. Milu! Milu dela dirudi. Oh,
Ara, begira, Milu, bizirik dago. Tintin, honek gizona espazioan bizi izan daitekela adierazten digu. Baina non dago, profesore? Guazen teleskopiotik begiratzera. Koete esperimentala ilargiaren inguruan jiraka dabil pilotu automatikoari esker. Ilargira abiatu behar dugu oraintxe bertan, eta alba da lehenago. Kaogete iru zeta biri deika. Koete esperimentala ez du desegiteri lortu, eta ilargiaren orbitan jiraka dabil. Turnesol eta bere laguna bigarren koetean abiatzeko prestaude. Ezintzaile utzi ilargira lehenengoak iristen. Nola edo ala beraiekin joan zaitez, eta aldena egin lurrera itzul ez daitezen. Ara, jauzkariak! Espioiak azkar guazen! Irten besoak jasorik! Tintin! Ez dira espioiak, Dupont eta Dupont dira! Detektibe! Ospetsuak! Tintin babestera bidali gaitu gure gobernuak! Are gehiago esango nuke, ba bestera. Oh, oh! Minutu bat falta da, ilargirako kohetea prest dago. Azken egiaztapenak burutu dira bakoitza bere lekura. Ongi etorria untzira, kapitaina. Jauna, osasunez eta salbu itzultzen ez pagara, beste bidaiarik ez dut sekulan egingo. Sekulan, entzun? Oh, Bob jauna, buruko mina duzu? Bai, buruz ate bat jo dut. Laster arte lur maitea. XMB kontrol dorrera deika. Guztiok pres gaude. Askako etea sostenguetatik. Ulertu dugu. Atzera zenbatzen hasi. Abiatzeko preste egon zaitezte. Atxe ordua 10 segundo gutxi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Maguaz! Bikain jauna, lurretik urrundu gara. Bai, Tintin, dagoeneko itzultzeko gogoa sartu zait. Tintin, alarma radarra! Alarma radarra? Oh, meteorito zona batetan sartu gara! Oh, berandu egi, hemen dikirten beharra dago! Meteorito erraldoi bat zuzen gure gana dator! Hemen dik beste bat! Tintin, gure norabidea aldazazu! Azkar, Tintin, azkar! Hemen birrindukote da ilargirako untzia? Ikusi utz egin gabe, erne meteoroa! Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Elmuga, ilargia. Erne meteoroa. Tintinek Milu oraindik bizirik dagoela jakitea lortu du. Eta Turnesol profesoreak koetea ilargiaren orbitan jiraka dabilela egiaztatu du. Milu salbatzearen, Tintin eta bere lagunak ilargiran zabiatu dira. Baina arrisku handitan aurkitzen dira. Ohartu gabe, meteorito zona batetan sartu dira. Kontuz! Baster jauna, XMB koetearen aurrean bi meteoro erraldoiek elkar jo dute. Baina untzia aukitu aldute. Oraindik ez dakit. Entzun, hemen lurra, koetekoak erantzun. Ez dute erantzuten, ze gertatu ote zaie. Erantzun, XMB koetea, erantzun!
Erantzun! XMB koetea, erantzun! Ea, ilargira kontzia! Erantzun! Ea, erantzun! Ez dute erantzuten, eta anbarruan denak hilik balaude. Erantzun! Ilargira kontzia! Profesor! Ez nazaitez! Tintin! Hiltzeko zorian egon gara! Ez dago salvaziorik, de abru guztien izenean! Entzun lurra, hemen ilargirako untzia, lurra erantzun! Tintin, alere bizirik zaudete! Osasuntxu gaude! Bikaina, baina tamalez berritxarrak ditut! Gure kontra espionaiak esan digunez, zuen artean espioi bat duzue! Oh, espioi bat? Nire lagunok, gezurra dirudi baina, gure arteko bat espioia da! Espioi bat. Profesore, begira! Segurazki espioia da. Egunon, jaunak, egunon. Ala jaina, ongi lo egin dugu. Dupon bizkiak dira. Jaunok, zer egiten duzuen, NXMB koetean? Jaun maitea, zure koetea zaintzen ari gara. Ze hor dutan abiatuko gara? Abiatu? Aspaldi hontan bidean goazta. Begira! Zen nolako txantxa da? Ez da txantxetakoa, hor ikusten duzuen hori lurra da. Demonio, demonio, demonio. Orduan galduak gara. Gehiago esango nuke, galduak gara. Milu gaixoa, oraindik ere bizirik izango alda. Lurra, XMB-deika. Lurra, XMB-deika. Despideratu egintzarete. Ilargitik gero eta urrunago zaudete. Tintin, arrazoi dute. Meteoritoek agian untzia ondatu egin digute. Kanpoko aldea begiratzera noa, profesore. Bizkorri bili, Tintin. Motorra geratuko dut. Mila demoniore, mila isatxak. Nire katilura itzuli nahi alduk, kafe zikin horrek. Aizak, atorrona! Profesore, zei gertatzen da? Ez kezkatu, orain ez dugula pisatzen besterik ez. Etorriko alaiz kafezikin eta madarikatu hori. Mesedez, zein aldetan dago goiko aldea? Zer dakit bani, nien aiz auzo honetakoa, ez da ni ere. Untziari ematen zaion azelerazio konstanteak astutasun artifiziala sortzen du, kontuz motorra martxan jartzera noa. Koetea pilotatzeko tresnak ondaturi geratu dira. Ikusi utz egin gabe, nora ezean. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Helmuga, ilargia. Nora ezean. XMB koetea meteorito zona batetan zehar pasatu da. Birrindurik geratzeko zorian egon ondoren, Tintinek eta bere lagunek bizirik daudela abisatu dute irratiz lurrera. Handik pizka batetara, pisua desagertu da, eta denak aidean ibili dira batetik bestera gora eta behera, zerrekin ezin asmaturik. Gizonak naiz gauzak, ametxetakoak balira bezala ibili dira. Ah, azkenean harrapatu haut. Jaunak, zorun magnetiko dun oinetako hauek jantzi. Koetearen motoreak geldi dezakezu, begiratzera irten behar dut. Itxaron, Tintin, zurekin noa. Hemen, Tintin, entzuten aldirazu. Entzuten dizu, Tintin. Aurreko aldea begiratu behar dugu. Ni barne aldetik begiratzen ari naiz. Hemen dago matxura. Albezain azkerritzul zaitezte, entzun? Entzun dugu, jauna.
kapitaina. Bai, manoa korrika Tintin. Oinetako madarkatu hauek mina ematen didate. Erantzi eta beto euriko naiz. Tintin! Zapa! Zaldini! Kapitaina! Jadu kapitaina! Jauna, jadu kapitaina idean doa egan. Ona ekartzeko aleginak egingo ditut. Tintin, kontu zibili! Eldu gogo, kapitaina. Tintin, begira. Norbait okarria mozten ari da. Kapitaina! Utsartean deriban abiatu gara, Tintin. Oh. Lagundu, tornasa, profesorea! Lagundu! Lagundu, profesore! Lagundu! Tintin, ze gertatu da, esaidazu! Norbaite lokarria moztu du eta deriban goazun txipi. Tintin, ez dizut entzuten! Zure irratia ondatu egin alda! Tintin, erantzun! Zara eta besterik ez dut entzuten! Ah, ez baziuntzia, jadu kapitainari deika! Aizu! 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 Jolazari utzi eta botako handute behin gozari madarikatu hori. Hemen, Tintin! Entzun! Entzun! Entzuten dizu, Tintin! Niri entzuten aldia zu, profesore! Bai, orain entzuten zaizu, esan! Gugandik urruzo azte! Zatozte! Lasai, ez etxi, Tintin! Urbiltzen saiatuko naiz! Oh, orain alarma! Zer ote da? Adonis asteroidea, duela milioika urte lertu zen planeta baten hondakinak. Gure gainera dator! Oh! Lasai, ez etxi, Tintin! Espazio untzia jiratzera noa, eutxi! Tintin, zure gana urbiltzen ari naiz argi! Hemen naiz, jauna! Oinartu dut! Ongi da! Orain kapitainaren txanda! Turnesol profesorea, begira! Adonis zuzen zuzen jado kapitainaren gainera doa! Mila demonioren adarragati! Banoa! Jado kapitaina Adonis asteroidearen orbitan erorikote da. Ikusi utz egin gabe, gizon bat orbitan. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Helmuga ilargia. Gizon bat orbitan. Espaziontziak, matxura seinaleak dituenez, Tintin eta Jado kapitaina kanpora irten dira gainazala begiratzera. Baina kapitainak bere oinetako magnetikoak erantzi egin ditu, eta aidean abiatu da espazioan zehar. Eta Adonis asteroidearen gravitate indarpean erori da. Geroz eta urrunago doa. Mila demonioren atzaparrak! Oh, teaguren izenea, ze arraio da! Adonisen inguruan jiraka hasi da. Bai, ikusten dut. Kapitaina asteroide erraldoien orbitan sartu da. Hehe, Jadok izeneko satelite berri bat. Eldu gogor Tintin, presaltzaude? Berriz ere jira eta kapitainaren bila joan behar dugu. Oso ondo giratu da. Untziaren gaineko aldean jarriko naiz eta motorra noiz gelditu esango dizut. Ulertu dut, Tintin. Baina kontu zibili lan arriskutsua da. Zorte ona, eta argi bili. Motorra gelditzeko prestego. Geldi. Ate
aterara zazu hemendik segituan, jiraka ibiltzeaz lepora jonako. Profesore, koeteari hemen eutxi. Urrengo bilan eltzeko egoki datorkit. Arrapatu dut. Tximist eta oiaztarrak. Lokarri hau ez dela etengo espero dut. Ez askatu behintzat! Profesore! Zer da, Tintin? Asteroidea koetea bere ganatzen ari da. Eutxi gogor, Tintin! Katxalote zar baten gainean gaudela, dirudi. Tintin, kapitaina! Ongi zarete? Bai, turnesoli esker. Lokarria moztu du ez herri zipotza harrapatzen badut, nik erakutsiko diot bi eta bi zenbaten. Bai, kapitaina. Eta matxura hori nondik norakoa zen? Begira, Tintin! Oh! Ikusten? Hautsia? Ez, Tintin! Ebakia! Sabotaia dela iruditzen zaizu? Zer da hori? Kontuz! Egunon, jaunak, egunon. Ze ordutan helduko gara ilargira. Bi polizia lukainka hauek ilargi gainean oinik jartzen badute, ni hemendik naiz inola ere irtengo. XMB untzia, entzun, hemen lurra. Zein da zuen posizioa? Erantzun. Berriz diot, hemen lurra, emaiguzue posizioa. Erantzun. Dena ongi, berriro gure bidean gara, jaunak. Ilargira hurbiltzen ari gara. Profesore. Profesore, koet esperimentala ez dut ikusten. Ba, gure satelitaren orbitan ibili behar du, noski. Ea ba, horri zango alda. Koete esperimentalarekin kontaktatzen saiatu behar du. Begira, hor dago. Ha, jakina, gure koete esperimentala orbitan dabil. Ilargaren alderdi ezkutuan aurkitzen zen. Zer moduz jasango ote du Miluk bere ilargiratzea? Ikusi utzegin gabe, ilargiratzea. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Elmuga ilargia. Ilargiratzea. Jado kapitaina, Adonis asteroidearen orbitan erori da, eta Tintinek ordea berriro utzira inolako kalterik gabe ekartzea lortu du. Gure lagunek berriz ere ilargirako bidea hartu dute, eta bitartean koete esperimentala ilargiaren orbitan dabil Milu gaixoa bere barnean duela. Tintin! Koete esperimentala pixkanaka erortzen doa! Edo zein momentuan ilargiren kontra lertuko da! Profesore, koete esperimentala hortxe erori da. Deseginik izango da. Bai, seguraski. Eta bere irratia ez da bil. Milu gaixoa. Oraindik bizirik balego behintzat. XMB untzia, entzun, hemen lurra. Ilargiaren indarraren eragipea sartzera zoazte. Untzia atzeko zaurrera giratzeko maniobra prestatu. Erreaktore nagusia itzaldu. Eta norabide koeteak piztu. Ulertu dugu, prest gaude! Prest! Mundu guztia etzanda! Presioa izugarria izango da! Lurra entzun, hemen XMB.
ilargiratzen ari gara, piloto automatikoa martxan dago. Presioa, ikaragarria da. Zapalte sentsazioa geroz eta handiagoa da. Jaro kapitainak kordea galdu du, Turmesol profesoreak ere bai. Ez zindut arnasarik hartu. Eneba, kordea galdu dute. Piloto automatikoa behintzat ongi dabil. Kontaktuan segizazu. Halako ez beharrik ez aldaba gertatuko. XMB untzia, entzun. Entzun, hemen lurra, XMB untzira deika. Entzun, hemen lurra, XMB untzira deika. Erantzun, XMB. Entzun, hemen lurra, XMB untzira deika. Erantzun, XMB. Hemen XMB untzia, entzun lurra, hemen Tintin. Ilargia pausatu gara. Lortu dute! Lortu dute! Ze iruditzen zaizu, ilargian pausatu dira. Zer? Une berean, silabiako zokoren batetan. Ilargia esploratzerako alurarekin kontaktuan segituko du. Ara iristea lortu dute, baina berriz gure lur zarronetara itzuliko diren ikusi behar. Ha, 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 ha. Tintin, gure artean gazteen azuzaren ez, zeu izango zara ilargian oinartzen lehenengoa. Ze aurkituko te dute Tintinek eta bere lagunek ilargian. Ikusi utzegin gabe, ilargian oinez. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Elmuga ilargia. Ilargian oinez. Kohete esperimentala milu barruan dela, ilargiaren kontra birrindu da. XMB espaziontzia, mila arriskutan larri ibili ondoren, ilargian pausatu da. Gizonaren historian zehar lehenengo aldiz, gizonak ilargian oina jarriko du. Espaziuntziko bidaiariek irrikaz begiratzen dute ilargia zala. Liluragarria da. Entzun lurra, hemen espaziuntzia. Hau ikusgarria da. Amets batetako ondamen irudi baten antza du. Ez zuaitzik, ez bizi aztarnarik, eta zeru beltza izarrez beterik. Kapitaina, miluren bila joan behar dugu. Kontuz, Tintin! Kapitaina, Turmesol! Ona hemen, gizonak lehen aldiz, oina ilergian jarri du. Begira! Ikorrika eta saltoka onela ibiltzea! Ikusi alduzu! Ilergian pisua lurrean baino askoz txikiagoa da, kapitaina. Jauna, joilazari utzi, gune tresnak deskargatu behar ditugu. Turmesol, profesore! Profesore, ongi altzaude. Tintin, orain zegertatu da. Kablea eten eginda. Ez,
Begira hau. Moztu egin dute. Gumiluren bilago azturne sol jauna. Ez zaitezpe oso urrun joan, oxigenoa ordu beterako besterik ez duzue. Hau da, ilargiaren alderdi ilunean erori bada miluztugu sekula ikusiko. Nondik erori da hori? Mila demonioren atzaparrak adizkide. Hemen ere metoritoak alditugu. Hobe dugu koetera itzultzea. Tximistera son guztien izenean. Azka, kapitaina. Turnesol profesorea, koazen azkar untzi barruan babestera, benetako erautxia da. Piti, begira, eskailera igotzen ari da. Eta atea, itxi eginda. Baina inorez dago, bol besterik. Motorea piztu dute. Ilargian abandonaturik geratuko gara. Pintin, begira! Motoria itzali eginda! Eta eskalera zeisten ari da. Wolf jauna, adarra jotzen ala! Aizu, ez aidazu ze gertatu den! Nik barkamena eskatzen dut jauna. Baina hartu gabe egin dut, burua galdu dut. Tintinek eta bere lagunek, beranduegi baino lehen, sabotai hauek argitu ahal izango te dituzte. Ikusi utz egin gabe, misterioa ilargian, Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Elmuga ilargia. Misterioa ilargian. Tintin eta Jado kapitaina ilargia esploratzen ari zirelarik meteorito erauntzi batek harrapatu ditu. Orduan koeteruntza biatu dira korrika babesbila. Baina norbaitek eskailera jaso eta erreaktorea martxan jarri du. Ilargian abandonatu nahi zituen anor izan ote da. Wolf, baina zergatik? Ez dakit ze gertatu zaidan, agian oxigeno faltaren gatik izango zen. Zenbat oxigeno geratzen zaizun begiratu beharko zenuke. Hai, ondo begiratu, Wolf, bestela txikituko zaitu. Adiskideok, koete esperimentala okitu beharra dago. Milu dagoelako eta balio handiko beste tresnak daudelako. Horrela ilargiratuta ez dut uste milu bizirik irtengo zenik. Horai, Wolf eta biok ilargiko ibilgailua prestatuko dugu. Hortan ari zareten bitartean, gumiluren bila... Itxara! Bi buruek batek baino beto pentsatzen duten, ez biok elkarrekin geratzea proposatzen dut. Nik ari gehiago esango nuke, gu biok elkarrekin geratzea. Lukain karta buruten tenoiek. Kontuz dibintzaitzeste jaunak, elkarren artean irratiz kontaktuan egongo gara betiere. Lurretik dirudien baino handiagoa da. Bai, egia da, Tintin. Lastategi batean orratz bat aurkitzea bezain zaila izango zaigu milu topatzea. Kapitaina, begira. Koete bat arrastaka joan dela dirudi. Agian koete esperimentala izango da. Mila demonioren izenean. Guazen. Entzun Turnesol profesorea, hemen Tintin. Erantzun profesore. Entzuten dizun Tintin. Koete esperimentalaren arrasto aurkitu dugu, arrasto hau segitzera goaz. Oso ederki, guk montaketa ia bukatu dugu. Lagundu! Lagundu! Hain arrastoak daude, lagundu! Gehiago esango nuke. Lagundu! Lagundu! Lagundu guri! Bi hartaburu horiek orain ere larrialdian direla esango nuke, Tintin. Zer gertatzen den ikustera noa. Ongi da, kapitaina. Nik koetaren arrastoa segituko dut. Ilargien izanik baldin badago, zenolako planta duten jakin nahi nuke. Ah, hemen altzarete.
Zer dela eta horren beste karraixi? Kapitaina, oin arrastoak aurkitu ditugu. Tira, oin arrastoak? Bai, kapitaina, oin arrastoak. Begira, giza oinen arrastoak. Zalore hasta piku kankarrok. Ez alduzu ikusten zeuen oinen arrastoak direla. Izan daiteke, neurri berekoak dira. Ene laguna, hause bai izan dela, benetako hankasartzea. mila demonioren adarrokerrak, biazaburu hauekin zer egingo nukeen ez daki. Hemen Tintin turnesol profesoreari deika. Erantzun, profesore. Zer da, Tintin, XM bat koetea aurkitu alduzu? Tamalez okernen bilen, profesore. Etzen uste genuena, arrastoak meteorito batenak ziren. Benetan tamalgarria, Tintin. Geiger detektoreaz balia zaitez eta koetearen bidea berak seinalatuko dizu. Ulertzen dut. Eli radiaziorik somatzen duen. Bizkorri bili, Wolf. Lehen bai lehen bukatu behar dugu. Wolf, zer gertatzen zaizu? Azken aldi honetan itxura txarra daukazu, gaixo altzaude. Bai egia, gaixo somarra hil. Tintin espaziuntzira deika. Erantzun jauna. Entzuten dizu, Tintin. Aurkitu dut, profesore. Bai, koet esperimental aurkitu du. Baina nun da Milu? Ikusi utxegin gabe, bidea galdurik. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tinen aventura. Elmuga ilargia. Bidea galdurik. Koete esperimentalaren eta miluren bila dabilela, irradiazio atomiko handia detektatu du Tintinek. Bide gokia du, eta bere Geiger kontagailuak zuzen-zuzen eramandu koete esperimentala erori den lekura. Baina non dago Milu? Horrendik ez dakit. Koetea deseginek dago, erdibitu eginda. Milu barruan dagoen begiratu behar dut. Ez, Tintin, kontuz, motore atomikotik alde egindako irradiazioaz betirik egon daiteke. Ez dut Milu ikusten. Hor barnean, kutxa handi bat ikusten dut. Tresnak izango dira. Ez, Tintin, xaguak bidaltzeko egina zegoen kaxa presurizatua da. Milu agian hortxe barruan egongo da. Hemen dago, bera da. Orain din bizirik aldago, Tintin? Ba, ez dakipa. Ez da mugitzen hilik bezala dago. Baina arna sartzen du. Oxigeno falta izan behar du zalantzarik gabe. Nire oxigeno emango diot. Lasai, Milu. Nik salbatuko zaitut. Zeuretzako behar duzun oksigenoa besterik ez zaizu geratzen. Nik ematen ezpadiot ez du denbora luz ez iraungo. Untzira eramaten saiatuko naiz. Tintin, ez zazu inolaz ere Milu kaxa presurizatutik atera. Ongi da, kaxa eta guzti eramango dut. Zein tokitan zaude, Tintin? Jauna, oso, oso, likaturik nago. Oxigenoa falta zait. Nik. Tintin! Non zaude? Erantzun, Tintin! Erantzun zazuba! Non zaude? Entzuten aldi dazu, Tintin? Thank you.
Nesol, profesorea. Berdin bazizu ni hemen geratuko naiz. Naiz ongi zenditzen, benetan. Angina, bakarri joango nez orduan. Wolf, baina ongi ez da bilen zerbait bada hemen. Motorrak ez du martxan jarri nahi. Ez dakin, zergatik izan daiteke, ba. Konposazu, ba, aldazun azkarren! Okerren ondagoen ez da gitordea, profesore. Begirela bat ematen utzidazu. Bol, metaliko kaskarra zarela, esango nuke. Dena txiz montatu duzita. Eskemaz nahazturik gini naiz, profesore. Baina, ordu bete inguruan konpondezaket hori jauna. Baina, Tintinik horren beste denbora zeluke irango ordea. Tintin, non zaude? Tintin, non zaude? Erantzu irazu, Tintin! Ah, Tintin, entzuten aldi dazu! Oh, enuen sekula bakarrik joaten utzi behar. Oh, non zaude adiskide? Erantzu irazu! Esan doi den bezala, norbera da bere buruaren zerbitzaririk onena! Garaiz aurkituko te dut Urnesol profesoreak Tintin gure laguna? Ikusi utz egin gabe, sabotaia. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abentura. Elmuga ilargia. Sabotaia. Tintinek aurkitu du XM bat koetea eta bertan Milu ere baikordea galdurik. Milu dagoen kaxa hartu eta espaziontzira eramateko asmotan abiatu da, baina oksigeno faltaz ondo ezik erori da. Geroseago meteorito eraso bat hasi da antxe bertan. Turnesol profesorea haien bila abiatu da. Etorri azkar. Tintin desagertu eginda. Desagertu? Desagertu baldin bada orantxe poliziari deituko diot. Baina polizia geukara hasta pikua. Hende ba, zeharo azturin nengoen. Azkarri bili beharko dugu, Tintin areskutan aurkituko da. Horain bakarrik geratu gara. Ederto, azkenean hankak luzatzeko moduan naiz. Ez, oraindik ez, deskuituen hemen aurkitzen bazaituzte, nahiko larri izango gara. Guk gure eginkizuna bete behar dugu. Tintin, non zaude! Mila demonioren izenean, hortxe dago, Tintin. Erantzu irazu. Unzi mamuko belaren izenean, zorabiatuta dago. Ahalik eta azkarren koetera eraman behar dut. Ara, kapitaina, Tintinekin dago. Eutxi pixka batean, kapitaina! Bizkor, kapitaina! Ona barrura sartu, azkar! Hemen, Turnesol profesorea, XMB untzira deika! Bi oxigeno untzi prestaitzazu! Tintin eta Milua aurkitu ditugu, eta horra dara mazkigu! Etzazu horremeste itzegin, profesore, ez dugu temorari! Minutu untzi barru ongi sentituko zara, Tintin! Bai, hori da, Milu. Artu arnaz alazai. Milu, bizirik irten alda. Ez duzuk eskatu beharrik, Tintin. Miluk ez du inolako arriskurik. Milu, entzuten aldidazu. Esa idazu, Tintin, nun dago koete esperimentala. Ba, nire ustez, Hiparkus zirkuaren inguruan erori da. Bai, handiren tresna baliotsuak eskuratu behar ditugu. Profesorearen tresna ultrasekretua ikartzera joan dira. Eragotze egin behar diego. Lehenago iritsi behar duzuko eta esperimentalera. Ni ara. Bai, zu,
eta zeuk hartu ezin baldin badituzu. Desegin itzazu. Koete esperimentalak ilargaren alderdi eskutuaren fotografiak egin ditu. Baina nola aurkitu behar ditugu? Barkatu arren jaunak. Ibilalditxo bat egitera joan behar dut. Buruko min pixka bat dut eta ibiltzeak ono egingo dit. Itxura aldrebes hartzen diot, Wolfi. Bai, Tintin, oso arraro dago benetan. Hobezen uke atxedentxo bat hartzea, Tintin. Zergatik, ez dut uste oztopo izan naitekenik. Ea, jaunak, esasaitezte hemen, nire ondoan. Jainkoak lagundi ezagula. Bagoaz! Tresna baliotxu ultrasekretuak hemen daude. Wolfek desegin gote dituko eta esperimentaleko tresna baliotxuak. Ikusi utz egin gabe, ilargi gaitza. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abentura. Elmuga ilargia. Ilargi gaitza. Tintin, oksigeno faltaz, ondo ezik erori da, baina jado kapitainak gara izaurkitu. Turnesol profesorea, Tintinen bila irten zen. Eta aurkitu ondoren, bere ibilgailuan espaziuntzira ekarri ditu Tintin eta kapitaina. Ez zegoen denbora galtzen. Bitartean, Wolf bere azpilanean ari da. Koete esperimentaleko tresna baliotsuak sabotaietzeko prest dago. Baina zer ote da hori? Bai, profesorea bere tresnak berreskuratzeko asmotan dator. Baina nik eskuratzen ez baditut, inorentzat ez dira izango. Nire koete esperimental gaixoa, zero txikinturik dago! Baina barruko tresna guztiak ondo daude. Oh, Tintin! Mila demonioren atzaparrak! Koetea txikituri geratu da. Eta Tintin eta Turnesol ere berdintxu geratuko ziren. Ze gertatu ote da? Depositoa ondatu egingo zen onbait eta lertu eginda. Ongi altzarete, zagatatu da. Astindu bat besterik ez da izan. Oh, nire tresna baliotxuak zero xeeturi geratu dira. Guazen lehen bailen ekizein ebi espaziuntzira. Hemen XMB espaziuntzia lurrera deika, informazioa jaso duten tresna ultrasekretu guztiak laketa batez deseginik geratu dira. Informazio zientifikoa biltzen saietuko gara, baina ez dugu denbora askorik. Oxigeno erreserbari arretaz begira jozu. XMB untzia esakako momentuan itzuliko da basera. Baina zu ez zara bertan itzuliko, eta zure lagunak ere ez, gure agenteen eskutan dago hori. Baina non sartu ote da, Wolf? Otxo aipatu ezkero. Wolf, baina non izan zara? Bazter guztiek niatu ditugu. Beno, ni ibilalditxo bat egitera joan naiz. Baina zer dela eta hortik zehar bakarrik ibiltze hori, bakarra dezalea zara ez alda ala, Wolf jauna? Horita, horixe da, bakarra de beharra nuen. Gizontxo aur biletik zaindu beharko dugula uste dut. Lortu aldituzu tresna, Wolf. Ez, desekin beharrean gertatu naiz. Tamalgarria, azkarri bilo beharko dugu. Nita susmatzen hasi direla uste dut. Entzun, Tintin, gure oxigeno erreserba urritzen ari da eta hori oso kezkagarria da. Laster, ilargia utzi beharren izango gara, baina orturako alden guztia esploratu behar dugu. Begira!
Gu hemen txekokatu gara, beti lurrera begira dagoen alderdian. Ilargiaren beste alderdia inorkestu oraindik ikusi alizan. Eta, beraz, guk lurraren satelitaren alderdi ez ezagun hori miatu behar dugu. Nik ere zurekin joan nahi nuke, baina nahita ez hemen geratu behar dut Milu zaintzeko. Kontu zibili lagunok. Zer aurkituko te dute Turnesol profesoreak eta bere lagunek ilargiaren alderdi ez ezagunean? Ikusi utzegin gabe, trampan harrapaturik. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Elmuga ilargia. Trampan harrapaturik. Turnesol profesorea XM bat koetearen bila joan den bitartean, Wolfek erloju bomba bat jarri duango tresnen artean. Tintin eta profesorea heldu direnean, Wolf ezkutatu eginda. Bomba lehertu da. Eta gure laguna justu-justu libratu dira bizirik. Geroseago, Turnesol profesorea ilargiaren alderdi ez ezaguna esploratzera abiatu da. Ah, kontxo, ilargiaren alderdi ez ezagunak, lehenik ezagutzen genuen beste alderdiaren antzandia du, batez ere gauez. Begira horreko zirko moduko hori zeinen ederra den. Mila demonioren bizargorriak, zirkoa bakarrik ikus daitekeen bezalakoa. Turnesol zirkoa izenaz bataiatu beharko genuke, zer iruditzen zaizue? Zirkoak betidanik otzikara eman dit. Are gehiago otzikara eman dit. Jauna, nire zurren da darrotxa da, izozturik nago. Lagunak, begire termometroa, 0 azpitik 240 grado markatzen du. Oh, eguzkitan dagoen aldera azkarritzuli berko dugu bestela izotz bihurturik geratuko gara. Kontuz, profesore, arkaiz bat dugu aurrean. Oh, hori jotzen badugu desegingo gara. Justu libratu gara, baina dena den ongi gara behintzat. Begira, ilargaren alde ilunetik ia irten gara. Oh, eta orain meteoritoak, eraman zazuntzia portu babestu batetara, baborrean badago bat. Azkar, guazen lehen bai lehen babesera. Artzulagi badago hemen, etorri ona. Ekaitzonekin non bai sartu beharko. Ikusgarria da hau, laguno. Estalaktitak eta estalagmitak, garai batetan ilargian ura izan zela frogatzen digu honek. Artzulo hau, nik bataiatzen... Oh, nik ere asma dezaket, Turnesol profesorearen artzuloa. Barkatu, jado kapitaina, atera aldiezazuk eta argazki bat. Zoaz beste no maitera turistaren itxurak egitera. Joango altzineteke pixka bat atzerago? Bai. Geixago, orandi geixago, beste pixka bat. Baina, geratu behar alduzue, geldi kukuari begira, bota irazue soka, tentelok. Bai, segituan. Baina, esoka guztia gaztan bera zopa jaleok. Oh. Motor bat aski nuen. Oh. Eutsi gogor, kapitaina. Noiz baitere eulertu dute behintzat, astanke lukainka horiek. Oh, eta zer gertatzen da orain, lurrikara dela esango nuke jainko maitea, ilarikara alegia. Begira, hartzuloaren sarrera estaltzen ari da.
Bravo, bertan harrapatu nigeratu gara. Hemen jaro kapitaina Tintini deika, erantzun Tintin. Gure irratiak alparrikakoak dira hemen. Horma hoietan zehar irrati ondarik inola ere ezin da pasa. Hemen Tintin turnesol profesoreari deika. Erantzun profesore. Horra ba, Milu, ez dute erantzuten. Ez beharren bakertatu zaien onbait. Gara izaurkituko te ditu Tintinek bere lagunak. Ikusi utzegin gabe, salbatze lanak. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Elmuga, ilargia. Salbatze lanak. Turnesol profesore eta jado kapitaina, ilargiaren alderdi ezezaguna esploratzen ibili dira. Meteorito eraso batek harrapatu ditu eta egundoko hartzulo batetan babestu dira. Baina meteoritoek hartzuloaren sarrera itxi dute eta gure lagunak barruan harrapaturik geratu dira. Tintin saiatu da haiekin irratiz kontaktatzen, baina alferrik. Turnesol profesorea, ordena erosten ari da! Entzun, hemen Tintin turnesol profesoreari deika. Alferrik da, ez dut entzuten. Ea ba, profesore jauna. Jartazulanean zure buru azkar hori. Tamalgarria da, baina kinkalarrian aurkitzen gara. Hemendik bizirik irtetzen neko lan izango dugu. Oraindik ere sentitzen duzu elurrikara, ilargikara alegia. Ez da lurrikara dizkide, ni naiz dardarka. Kapitaina, zertan ari zara? Tunel bat zulatuko dute mendik irtetzeko. Baina kapitaina, mendi osoa zulatzerik inoz ez duzu lortuko, eta gainera, gure oxigeno erreserbak eluke hain luze iraudu. Ni itxaskizon hau, sator baten gizan, hilbea. XMB lurrera deika. Turnesol profesorea, jado kapitaina eta Dupont eta Dupont detektibeak atzo joan ziren ilargia esploratzera eta ez dira itzuli. Ez beharren bat gertatu otezaien beldur naiz. Aurkitu behar ditugu. Azkar ibili beharra dago. Gaizki kalkulatu ez badu, zu zauden lekuan laster gaua sartuko da. Bai, Baster jauna. Untzia ilargiratu den lekuan eguzkia laster izkutatuko da. Eta gauak lurreko 14 egun iraungo du. Eta temperatura 0 azpitik 200 gradutaraino jaitsiko da. Denbora gutxi dugu, Tintin. Azkar ibili. Haien bila biatuko naiz berea da. Honezkero, Tintin, gure bila irtena izango da, noski. Baina nola jakingo du hartzulo baten barruan gaudela. Gustatzen altzaizu eskafandra, Milu. Ea txiki goazen, badugu zer eginik. Tintin ere joan da eta gupio besteik ez gaude untzian. Oraintxe bertan lurrerantz abiatuko gara. Baina ezin utziko ditugu ba hemen ilargian abandonaturik. Wolf, hemen nik agintzen du, teza aztu. Ongi da jauna. Ona itzuli eta untzia lurrerantz abiatu dela ikustean ikusiko duzu zein harriturik geratuko diren. Xaxa, gure lagunak aurkitu behar ditugu. Zer gertatzen da, Milu? Oso ongi, Milu, oso ongi, aurkitu dituzu. Goazen ari, Milu. Eneba, ez daude hemen. Begira, Milu. Oinarrastoak. Arkaitz azpian desagertzen dira. Hartzulo horretan sartu eta gero sarrera itxi zaiela dirudi. Nola edo ala sartu egin beharko dugu.
Bere lagunetaraino bidea garaiz irekitzea lortukote du Tintinek. Ikusi utz egin gabe, lurperaturik, Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Elmuga ilargia. Lurperaturik. Meteorito eraso baten ondorioz, Turnesol profesorea eta bere lagunak hartzulo batetan harrapaturik geratu dira. Tintin eta Milu haien bila abiatu dira eta azkenean haien arrastoa aurkitu dute. Baina hartzuloko sarrera itxirik zegoen. Miluk pasabide bat aurkitu du azkenik. Sarrera aurkitu duzula esango nuke. Bizi osoan itxaso guztietako ekaitzen aurka burrukatu ondoren, hemen lehortarren gizan hiltzea ere. Oxigeno gutxiago gastatzeko modua aurkitu dut. Abai, esan bazka, arnasarik ez hartzea aski da. Nola ez zopezei lehenago bururatu? Zer? Itxaso guztietako mamuen izenean. Milu dela esango nuke. Milu? Baina nola arraio sartu haute da hartzulo honetan? Milu, nolatan, zu hemen! Adiskideon, zatozte azkar! Miluk erakutsiko digu irteerako bidea! Nola demonio sartu ote da? Benita azkarra da Milu hau, poliziakoa izatea merezi luke! Nik ere berdin esango nuke poliziakoa! Milu, barruan aldaude! Lagunak, pasako altzarete hortik! Ez, Tintin, zuloa ez kuegia da. Hau zabaltzeko ez dugu astirik izango. Itzultzaitez untira eta ekatzazu dinamita, azkar. Ongi da, jauna, aldudan azkarren ekarriko dut. Tintin untira joan da dinamita bila. Bitartean oksigeno gutxi gastatzen saiatu eta lasai egon. Wall, zerin zaizaude? Baina, koronela, espaziontzi bat martxan jartzea ez da txantxetakoa. Ia dena prestago. Ze izan da hori? Norbait datorrela uste dut, harin, koronela, zoaz lehen bai lehen sotoko biltegira. Marta, Tintin, nik uste nuen... Elkarrekin etoriko zinetela. Hartzulo batean ezin irtenik daude, oso presaka nabi. Harrikarria, Miluk sekula inori ez dio zaunkarik egiten. Wolf! Sotora joan behar du dinamita bila. Dinamita nahi alduzu. Ba, segituan ekarriko dizu, Tintin. Ez, oso presaka nabil, Wolf. Neuk hartuko dut. Oh, baina, Tintinik... Nortzaratu! Zertan ari ote da horrenbeste demoran? Oh, ez dago keskatzeko motibo honik dinamita hartzera jeitxiko zen eta denbora behar da. Lerketarako babesturik preste egote saia gaitese. Tintinekin bukatu beharko dugu. Wolf! Koronela, ez duzu ba horrelako asmorik izango. Hau da... Aurre erantzean ez digu burua usterik emango. Noizko prestatuko duzu untzia, Wolf. Beno, besteak hemen abandonaturik ezin utziko ditugu. Gure oxigeno erreserbak ez dira aski izango. Aukera zazu, haiek kalazu. Koronela, eroturik zaude. Oh, zako ziztriñau! Honi ere berea eman beharko diot. Ez, hori egin ez duzu ezer irabazten, eta berandu da. Oraintxe bertan abiatuko gara. Zenbat irauna ahal izango te dute Tintinen lagunek hartzuloan. Ikusi utz egin gabe leherketa. Tintinen abenturen urrengo gertaera.
Tintinen abenturak. Helmuga ilargia. Leherketa. Hartzulo batetan bizirik lurperaturik, Tintinen lagunak oso egoera larrian daude. Miluk beren arrastoa aurkitu du, eta Tintin untzira itzuli da dinamita bila. Untzian sabotaiari bat zain zuen, eta oraingoan Tintin bere zorte onak abandonatu duela dirudi. Joan ara, zergatik ez otera etorriko? Ez beharren bat gertatu bat ez aion beldur naiz. Ilargian hiltzen bagara, agian mundu guztian ezagun dospetsu izango gara. Zaude isilik astapikua, eta ez gazta txistu eta oxigenoa. Ea, jaunak, mesedez egon lasai. Gertatzen da, nor jo nau. Erreaktoreak berotzen ari dira. Azkar, zeren zaizdaude, Wolf? Abiatu baino lehen, erreaktoreek berotzen egon behar dute ordu erdi batez. Ea ba, bero itzazu eta azkar. Besteak itzuli baino lehen aldegin behar dugu. Wolf, orain ere bera espioi batekin. Beraz, saldu egin gaitu. Begira zazu errekinaren neurria. Zure aginduetara jauna. Shhh! Ea miru, guazen azkar. Baina, badirudi zerbait entzun. Oso bioz bera zara, Wolf. Milu, eginkizun bat komendatu behar dizut. Eramaiozu dinamita, oturnesol profesoreari. Eta ari. Nik badut hemen beste zeregin bat. Zorte hona izan, Milu. Noiz izango gara abiatzeko prest, Wolf. Lehen ere esan dizut, ordu erdi bat. Albezain laiztera ireratuko gara. Horra da, turnesol profesorea. Oraingoan gureak egin duela esango nuke. Profesore! Profesore, entzun alduzu hori. Dupon eta dupon dira, dirudienez, kordea galdu dute. Kordezo, profesorea! Bera da! Hona hemen gure milupolita, zer moduz? Nik ere hori esango nuke, zer moduz? Oh! Begira, dinamita, profesore! Azkar, egin zulo batia irtetzen garen hemendik! Zenba faltada oraindik, Wolf. Iruren bat minutu gehienez. Ongi da, Tintin eta bere zakur ziztrina kanpora bota behar ditut. Ezin dugu gure oxigenoa hoiengatik gastatu. Aizu, Kornera, nahi baduzu nik egingo dut lantxo hori. Launo, jartzaik beste babesean! Metxa piztu dut eta bi minuto barru lertuko da! Tintinen lagunak ilargian abandonaturik geratuko te dira. Ikusi utz egin gabe, preso. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Helmuga ilargia. Preso. Tintinen laguna kura noiz itzuliko den zai dauden bitartean, bera nahiko estu eta larri dabil.
Wolf traidorea untzia lurrera eramateko prestatzen ari da. Baina Tintinek lortu du Milu dinamitarekin lagunengan abidaltzea. Turnesol profesoreak mailoak dinamitatuz lortu du irteera irekitzea. Baina beranduegi. Untzia abiatzera doa, beraiek ilargian abandonaturik utzita. Tintinek ez du zuen deia entzun. Momentu honetan sotoan dago bere irratia konpontzen. Bere irratia konpontzen? Orantxe bertan hitz egin nahi dut berarekin, Wolf. Tintin orantxe... Joan dalotara, profesore. Kapitaina, harin ibili behar dugu. Tintin ez beharren bat gertatzen ari zaio. Emaio zu segituan abiatzeko botoiari, Wolf. Argikorria piztu arte itxoin beharra dago jeuna. Nire adarra jotzeko asmorik ez duzu izango, Wolf. Adarra jo? Baina untzion mekanika oso komplikatua da, koronela. Zu eta zure mekanika kontu horiek. Amar mila demonioren adarrak. Begira, Turnesol profesorea. Ea, Wolf, zeren zaizaude? Beno, orain dena prest dago, koronela. Oh, untzia aireratzen ari da. Wolf, Tintin! Ekaitzeko deabru guztiak. Erortzean mila puska egingo da. Gehiegi etzela ondatuko espero dut. Zipotz horrek ikusiko du nolako egurra ematen dudan nik. Ze gertatu da, Wolf? Nik ezin dut ulertu, jauna. Aireratu gara eta gero bapatea motora gelditu eginda. Tresna horiek zeu saboteatu dituzu, Wolf. Orain ikusiko duzu, ondo ordainduko didazu. Oh, baina koronela, zer egin behar duzu? Begira, atea irekita eskailera jaisten ari da. Amar arte zenbatuko dut, eta ordurako abiatu ezpagara, zure lagunek ilobea egin behar duzu. Ez, mesedez, koronel jauna, erruki zaite. Bat. Bi, iru. Ez, errukin itaz jauna, ni. Lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, ama. Ez! Tintin. Gure adiskide, Tintin, behar ez den arazoetan sartzen saiatu zara. Balaster jasoko duzu zure saria. Altxa besoak ez dugu jolasik behar. Tintin, baina nondik norakoa izan da tiro hori. Kapitaina, espioi bat genuen untzia. Zer? Espioi bat? Baina nondik irten da beste kankailu hori. Wolfek ezkutatu du untzi barruan. Ah, traidorezekin berria, masta luzetik zintzilek bukatu behar duzu, Wolf. Ez. Baina, Tintin, zer gertatu da hemen? Barruan bi traidore dituela, XMB espaziuntziek lurrera itzultzerik lortukote du. Ikusi utz egin gabe, lurrerantz. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abentura. Elmuga, ilargia. Lurrerantz. XMB espaziontziak barruan bi traidore dituela, lurreako bidea hartu du Tintinen lagunak ilargian abandonatuz. Baina erreaktorea bapatean gelditu eginda eta untzia berriro ilargian erori. Eskailera jaitsi da. Tintinek garaitz egin du bere lana alegia.
Bi traidore hauek gure untziarekin aldegin nahi zuten, baina nik motorea gelditu dut. Wolf, esango aldirazu behingo zergatik portatu zaren horrela? Nik barkazio eskatzen dizut. Zile egiten dizut enizuela traiziorik egin nahi, baina honek behartu egin hau. Milu, zauriturik dagota. Eraman espioiak sotora kapitaina. Nik Milu sendatu behar dut. Utzi nire kontu, Tintin. Hobe dute txintxo ibili. Bestela saltxizatarako xehetuko ditut. Bala galdu batek zauritu du, Tintin. Zaude lasai, Milu. Hau ez da ezer. Ea gero, baztan gauztelok. Itzegin behar duzu, ala ez. Denbora galtzen ari zara, kapitaina. Badakizu ez daukagula berriketarako gogorik. Ha, bai? Ze iruditzen... Horain ere itzegin nahi ez? Kapitaina! Zer da, turrezo, profesorea? Kapitaina, orain zortzi gara untzi honetan, eta horrek arazo handi bat sortzen digu. Sei pertsonarentzako besterik ez dugu oksigenorik. Deabru guztien bizarrengatik. Ba, bi hauek betan utzi eta kitxo. Bi utzi hemen? Zergatik begiratzen didazu horrela. Badakit zerregi. Bi sabotatzaileak ilargian abandonatuko ditu. Gure txaiak baino jatorragoak izaten jakin behar dugu. Bai, egia da, arazi duzu, Tintin. Entzun, hemen XMB lurrera deika. Erantzun lurreko! Erantzun lurreko! Entzun, hemen Baxter. Entzuten dizugu, profesore. Momentu batetik, bestera, abiatuko gara lurrerantz. Oxigeno reserva bukatzen ari zen. Abiatzeko dena prestago, jaunak? Dena prestago. Masta handiaren puntatik beko sotoraino. Bi espioiek untzia ez zigutela ondartuko espero. Tintin, ate guztiak ongi itxialdituzu? Bere alaxe, jauna. Ilargi ikusgarri honi azkeneko aldiz begiratu nahi diot. Segundutik segundura itzalak luzatzen ari dira. Laster gaua izango da. Baxter jauna, XMB untzia desbideratu eginda. Martera doa zuzenean. XMB untzia espazioan galdukote da. Ikusi utz egin gabe, nahiko komeriak. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Aventura. El Muga, Ilargia. Nahiko komedia. Espaziontzia lurrerako bidean abiatu da, bi traidoreak ongi loturik barruan dituztela. Baina desbideratu eginda eta Marte planetarantz doa. Entzun lurra, hemen Tintin. Jenkoaren izenean, Tintin zuzen zuzenean batera zoazte.
Ez dago zalantzarik desbederaturi goaz. Ilargian euten bitartean kontrol tresnak ondatu egin dira. Zuzenketa batzuk egin beharko ditut. Begira, berriro ere bide zuzenean daude. Ongi, ez dira makalak. Oso ongi, profesore. Laster lurrean izango gara. Traidoreak ongi zaindurik aldaude. Bai, Dupont eta Dupont dituzte zainderi begirik indu gabe. Jainko maitea, nola heldu gara egoera honetara? Egia esateko adizkide ez da inerraza izan. Ziuratzaude untzi hau portu honera eramango duzula. Egia esango dizu, gure etorkizuna ez da munduko ederrena. Gure oxigeno erreserba gu lurrera iritsi baino ordu batzuk lehenago amaituko zaigu. Eta zergatik ez duzu kantitate handiagoa ekarri? Nahiko hartu nuen, baina Dupont eta Duponekin ezken nuen kontatzen ez da sotoan dugun espioiarekin ere. Bi traidoreak bertan behera botaba genitu, behar adina izango genuke. Oso ideia hona izan duzu, hori arrazoia, kapitaina. Behar jende gehiagiko azamen barruan eta hori konpondu behar dugu. Eraman itzazu irterako ate ondora, garbik eta egin behar dugu. Baina irterako atea... Oso ongi ulertu ditazu. Bai, baina hilketa bata. Isil zaitez, negar egin araziko didazu bestela. Baina... Iso! Iso! Bestela zu ere kanpora botako zaitu, bo. Entzun, hemen ekizeme bi untzia lurrera deika. Entzuten dizut, Turnesol, profesorea. Atzema dugu espioia, Jurgen Kolondelada eta Wolf Reidoria zuen beren aguntzailea. Wolf? Traidorea? Bai, askatu egin dira eta Jurgenek estaziora bota nahi izan gaitu. Baina Wolf gainera saltatu zaio eta gu guztioen bizia saldatu digu. Ojo, ez izara inorekin fidatu. Wolf madarikatu tentel horrek beste bizia salbatu. Nazkar! Bizia salbatu diguzu, Wolf, hori ez dugu sekula aztuko. Zerri madarikatu hori! Hemen Tintin lurrera deika. Ekiseme bi deika. Gas karbonikoa ugaritzen ari da. Besteek dagoeneko kordea galdu dute. Ni kaleginak egiten ditut esna egoteko. Ni kordea galtzen ari naiz. Baina... Iraungo ote dute untzia lurreratu arte. Ikusi utz egin gabe, kontroli gabe. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abentura. Helmuga ilargia. Kontrolik gabe. XMB espazio untzia lurrerantz doa egundoko abiadan. Bidaiarako oksigenoa ia itu da, eta guztiek kordea galdu dute. Lurra, XMB untzira deika. Entzuten aldirazue, lurraren atrazioaren eraginpean sartzera zoazte. Aleginak egin itzazue, untzira giratzeko maniobra beharra dago. Ea, XMB entzuten alduzue, Tintin. Tintin, erantzun ba mesedez. Korderi gabe daude. Bere onera etortzen ez badira, lurraren kontra txikituko dira. Esnatu egin behar ditugu. Intensitate handiko seinalea bidaliko diegu. Bai. Thank you.
Ez du ezertarako balio, honezkero ez nahi egon behartzute. Saia gaitezen berri dure. Baina zer da hori jauna? Miluren zaunkak direla dirudi. Bai horixe, Milu da. Esnatu eginda, ea Milu, esna itzazu besteak ere. Oh, Milu. Zer gertatzen da? Zergatik ari zinen zaunkaz? Hemen lurra ikiseme bihuntzira deka. Erantzun titi. Turmesol profesorea nahi eta nahi ez esnatu behar duzue, rumbo aldatzen ez baduzue, lurraren kontra txikituko zarete. Turmesol profesorea, esna zaitez azkar jauna, Basterrek deitzen zaitu. Untzia giratzeko maniobra egin behar duzu. Ez dago zer eginik. Turmesol profesorea, korrekta bera. Tintin, untzia giratzeko maniobra zeu bakarrik egin beharko duzu. Saiatuko naiz. Instruzioak emango dizkizugu. Aleginak egin, Tintin. Kontrol maiden joiritxinaz. Bero aito garria da. Horain entzun ongi, Tintin. Italia reaktoren nagusia. Lurraren kontra birrindu baino lehen, untzia giratzea lortuko te du Tintinek, ikusi utz egin gabe, erortze, Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abenturak. Helmuga, ilargia. Erortzen. XMB espaziuntzia kontrolik gabe doa lurrerantz. Tintinek eta bere lagunek oksigeno faltaz kordea galdu dute. Tintin egundoko aleginak egin ondoren, untziaren kontrola hartu du, ura lurraren kontra birrindu ez dadin. Azkenik, erreaktore nagusia garaiz itzaltzea ere lortu du. Eta horrein jirarazteko maniobra. Eragitea lortu du, baina reaktore txikia ez da martxan jarri. Tintin, piloto automatikoa konektatu behar duzu. Eta reaktore txikia martxan jarriko da. Motorra martxan jarri behar duzu. Bestela lurraren kontra bomba bat bezala lehartuko da. Tintinekin kontaktuan gerazaitez berriz ere esnatu beharko duta. Berriz ere seinale modulatua bidaliko diot. Alden guzti egintzazu, entzun duzu? Nik berriz lurreratzeko ordua eman behar dut. Alerta gorria, alerta gorria. Hemen lehen postua entzuten dizut. Begirale postu militar eta zientifiko guztiei dei larria.
XMB espaziuntzia lurrean dator egundoko abiadan eta kontroli gabe. Txikia oraindik ez dabil. Gure seinale modulatoa bidali ez daio zuzatu behar ditu. Ilargiko untzia, nire begibistan dut hor begira! Buster, untziaren motore txikia azkenean martxan jarri da. Oso ongi, segi seinalea bidaltzen. Hemen radar estazioa. Untzia bere bidetik 4 graduz desbideratu da, be sektorera hurbiltzen ari da. Jainko maitea, zuzen mendiaren kontra eroriko da. Entzun, bidali segituan laguntza ekipo guztiak be sektorera. XMB untzia hondamendirik gabe lurreratuko te da. Ikusi utz egin gabe lurreratze bortitza. Tintinen abenturen urrengo gertaera. Tintinen abentura. Elmuga, ilargia. Lurreratze bortitza. Begirale postu guztiak alertan daude. Ilargirako untzia lurrera erortzen ari da egundoko abia da. Segundu hurbiltzen ari da. Bitartean Tintin, kordea galdurik, kontrol mailaren ondoan datza. Kontrol dorretik saiatu dira bere onera erakartzen, baina alferrik. Untzia lurraren kontra lehartzera doa. Momentu alertuko da. Azkar, azkar ibili. Bidaiariak atera, bestela denak hilko dira. Sol jauna. Jado kapitaina. Tintin. Entzuten aldi dazue. Agia berandegi izango da. Atera itzazue segituan. Tintin.
Tintin bizirik irtengo ote da. Badator bere onera. Lurrera heldu zarete, Tintin. Non da Milu? Zure zakurra hortik zer dabil. Milu! Milu! Nire lankidea dizkidea una hemen buruturiko arazo bat. Are gehiago esango nuke una hemen buruturiko arazo bat. Ah, isil zaitez. Zer nolako bikotea, zorionak jauna. Ilargirako itxasoetako lehen marinela izan naiz, irabazi dugu. Gure urrengo bidaia lasaiagoa izango dela espero dut. Gure urrengo bidaia? Ilargira berriro? Ni ez behintzat jauna, marinel jatorraren lekua hemen behan lurgainean dago. Oh. Hemen bizi naiz niongi luzar maite honetan. Tintinen urrengo abentura ere ikusi utzegin gabe.